Nikola txiki, gure ganbaran hazi, gure ganbaran zer dago, Andre Juan Amari, bost eta sei amaika, txori-txorik ez bada, igual da lukaika. Ni, hasi dut ume jaboten 7 urtaz. Elena Zabalgo Geaskoa Etxebarria, nabarriztarra. 7 urtegaz umezain. 14 urtegaz konbenture lekitora, Karitateko mojetara. Ostin, Gernikera minteigenera, bere naiztiri laguntzen. 18 urtegaz Bilbora, han etxebiken egon zan, batez be umezain. 14 urtaz, arintametu dut horzan, hortik lekitxoko konbentu timujan konbentotik, herri bako txetik guri da benakun, debalde, osea, bertan egoteko. Ba, 12 urte itxeko, umezain. Marieli, Zaragoiko etxea, Kareaga, Aulestiarra. 12 urte itxeko eukezela, Berreñora umezain. 15 urtegaz, Garatxara. 16 urtegaz, Kalera, veterinarion etxera. Umezain, itxi guzetik eta bat. Lestak sekulu beste kontraret egin dutzen, behar baietz, junen bine baga. 8 urtegaz, 8 egunen ditu. 11 urtez. Mila Goienetxea Egurrola, Lekijarra. 11 urtegaz egainan ere umezain, etxeko bierrakein da tabernara. Gero Zabaletaneko txokolatere jara. Na, nora? Umezain. Geratik eskolara duteko ustiaz, baina esan aia hori eurori. 23 nuko esan. 23 urte. Bilbora. Eta 15 nuko esan. Dana gauze diferenti, ametik kalipetu gogosin direnekotan. Eta junitzen muntxu berrera, Berreño zelaikure. Pedrito zaino nuan. Neuhu, bederatzi unera Jesus zan. Daitxe nuan, goxin eskolara. Berreño eskolara goxi, da bartzaldin ba. Umizain dute, etxeko bierrak. Hortu sekulezetan uso bari, baina alentxek. Da posik irurte pasok ditu. Erakutsi humiri bordetan bai, bainek aketzen da, punto kruzek etxen bai. Doña Filomenani. 3 urte. 3 urte asko, etxere karnen duen, Lion soldo guteko. Nire egin ditun 8 bat. 8 urte. Tanda biken. Maria Isabel Goiriena Ormaetxea, Aulestiarra. 15 urtegaz Bilbora. Ostin Lekitora. Eta gero Madriden. Egin ditun 3 tardi dolako bat, eta aldein eban, hogaitute egiz izan. Antzote. Eta gero, babarriko batzera daitu izten, da junitzen, da hori. Antoni Zelaia Uriguen, Aulestiarra. 8 urtegaz Doña Filomenanera, Abadinetxera. 16 urtegaz Kortabikartera. 19 urtegaz Markinera, Periko Sastranera. Ostin, Alemanan etxin, 24 urtera arte. Dirudun handiz ezale, zeiban, lehen behan palazio bateuen, baina bota, berrai, eta gero horren kapritxora egin iban beste bat. Ni honitzen zera, iban. Da ba, haintxe, Madrilenek esan ofizinak eta bierginek eta zerak, eta Madrilenek hone beren neskokin dontzeilik kozineriaz. Arrakut esan. Madrilen ikestxunero talde txeketa. Baina zeu etzinek Madrilen. Nienen duen erungur izan izena zela bueltako markineraka. Da markinen noteko, bakarrik anoteko, neuritzen bakarrik. Gure erun itxurtik eta bekatu behin. Da, asek ezkestek danak eraiki ustezan. Opil sartu, donan brotxi eskurgine pastarra. Oliko, zeonako xe, hor zabala hauen ba. Da, pasat nirenkiak inezegin pasaue esko bilan dizi hartutean. Da, jone ban egunero okipe dana pasat. Ordune biherreparin egun, desazten Jorge Tellezeku, Jorge Kareagak, parekin amistadi eduken gaitanen ekukin. Ez da, baso duderutetzo, ez da, amistade edo, baina bere harian zapregunta utzien, jakin jesaren herri euskaldun batek usala, baia neska bat nahi dela,
etxinbierrakei, uminar guri hartu. Nere egaina uriguen, Aulestiarra. 23 urte gazkun zan, Bilbora. Urtin, bai, 56, 57. Garatxara. Zorrotego aitek euskara zekien, nanaiban, unik euskara zekiztiz, amak ezekizien euskararek. Orduan, aitek etetzen lanari euskaraz, da gero, umik, etxaren interpretzen modu. Da, korta betartan duen premin handi bat, Andrieuen niukik flebitis atrapaute, eta ordunetzan flebitis errezanietan, da, akoien handi bat, da, unetxin zeunan. Zer norza? Begoña. Begoña, Jesusanek, no? Begoña. Egoen eskatotxua, txiki zen. Gero moja, sartu bizan? Da ni de moja nada. Prantik etzen manako zen mendi de moja no keriai. Erogo a casa. Ez osten, lekiton dagoela beste etxe baten gure gara, neska bat, karneta daukena, eta oso gantzirun, dekarri, teiteko eta. Da ez etzen duten. Beno hilaz, fin de semanak libre gorotasila. Eta, da lehenengun esatzarete. Baina gero insistitu, bara segonetzen. Nola, poseinen bigarren, Ja zen dena. Nire iztion zan kresedar zarra gerniken, da, arean da laguntzen, da, arratzaldetan, bordetan ikesten. Maistri, torre zanen Bilbon, maistra oinean, geurinote zana, maistri, solako solo, zelanta. Santutxun emote bende eskola. Soloko etxe? Bai, emote bezan, da, esazten beragaz, eurekin jun, goxin biharrake, da, arratzalde makinan bordetan. Ez tabernako naz, keparin egon nintzen inoz baina gitxi. Enaz tabernako enaz izen. Geizia izenaz, umikin. Irun zera baino gezi izango zan, ni pentseto preminie. Bai. Haze, aragun nintzen, inmutu aragun nintzen ikon be, umizaintzek egon preminie. Umbik eta bizi iztaren guanin tabernan. Tabernan. Errekaduk, platera zikatu, da itxeko gana. Fregadera gallego etzinen egingo baina. Kubiertuk eta zikatu eta mantekau ordune txilin bisete zen. Abai. Mantekau horrek garrafa birilok. Da isotzekarrek, kelezatek, da etxinen ja hori, natili edori, ja. Arri erain, ja. Mantekau ja edo zer. Da gero bodak eta behasko gintik zen orduan isetzen, janariz isetzen, bodetako intermesak eta lebatza eta oi asko isetzen, normali. Oi asko eta, batzarreko oi asko. Hain lumak endu eta Lagona y da una tufer, triada para todo. Jesusa Zelaia Uriguen, Aulestiarra. Hainbat lekutan ibilinikuak. Bega hotelin Markinen, Zita hotelin Lekiton, Madriden bebai. Gero jubilau arte Burdeosen, Frantin. Laume, txiki, segikuk, eta bueno. Beste gure bat, etxera. Ama bostu urte. Bai. Baina, bueno, aleko mi, nire bizun da txiki, bodunaz. alde neban txokolatea. Baina alan da guzti be, guten itzan, zapatu domeketan da, guten itzan, egainere. Etxe horretan ze funtzionio? Bueno, dontzella. Dontzella. Ikene banan. Lehenengo dontzella izan esperantza, dadekue, nintzen bigarren dontzella. Bueno, nik ambienti ikusteko astirik ere baina egiten, zeba, kesu zelako etxandize zan, etxandize pentsau duke zan, 5 kuarto edo, 4 kuarto de baino jola, saloie, komedora, eskatza ofize, eta bueno, adana garbitzen da, gero marmosuk eta ipini gumi autobusea unibertsiten eman. Da plantxei, orduan erropa eta almidun haute zerin eruten ziren, da nire guzau iken eman, arek almidun haute zerin ikustie. Bierre bizan, lehenko bierra getzinen nolako hartute zera, arek lustrik emotik muebliek. Itxurgunera hartu burunde, Jotera. Erropa joten. Joten. Erropa joten esaten gendun. Bai, oin Holanda. Bai, antxo bat zen ginen, kuadrili bat zen ginen,
arabe bai, da muletiko etxazpizien bera errakara. Jateko izan ezik, jateko itiban jonek. Baina dana, gero laurek konpromemi eta hori Erosketak? Erosketa berak zituen. Baina etxean izan oso handiz eta eskolara erobizi, ikastolara erobizi. Gero, ikastolak ez eguzan etxitan, ez zegoen ikastolarik erobizi etxitara. Batine, banan dute etxik eta hori euskera zikesteko, Etxe diferentetan dut zen? Baina lehenko eurei zertute gero, tranquil jaten eban armozue. Da... Banik izin nundik, binitxune, bierrak eta... Etxean dize zan, Bai, etxean dize. Etxean dize eta alfombra asko eguenan da, kortinoi eta itzelak eta... Da, eskilarie, goize joteko modakune, punta urteten ebanik ere. Labani pino zen ebanen. Zuberti, Beraz... Bai, birra askoa, esate bat, belaumiko, olarin eta belaumiko, Bai, gogorra. Hori esaten dago. Aitxola edo zera, da belaumikoaren eta zituela. Todo hace. Bierrak dana, etxeko bier dana dituna. Bonatufer era una persona que hace todo. Etxeko bier danak. Criada pa todo. Bai. Da, zer bizimodu klasen. Nikan beragaz, kautu lo beberagaz, gogorra. Baina, pentsan eban askorik ez zabela gongo eta nintzen, baina oso gogorra, oso gogorra. Zer matu dute, Ez urte ez, izan zen septiembretik eta martire. Da, hanek utxontxonik, bostume, umi bakarrik utxontxone, umi zaindu, umi sartu, da besterik ez ebez jaten emon, da umikin, pasiun urte, juten dutzen kotxi, da beste bost izango zen bai. Beste lau andando neuaz, parkera, Bilboko parkera, arratzaletan. Anan nire itzesten jentik, hainbeste, neu txikiz eta gazti eta hainbeste ume. Da, gero, entxe, urte bido, baina itxuzen. Gero etxitan izan duten, urik eta ordutan bakarrik izan, urak, hane viajantik eta apapiluke egiten duzan. Da, ura altza bizatezan, kanpoko kurritik, balditan hartun zorkizia eta ura altza biharren pisura, depositiora. Genti dutxateiko, dutxateko eta gure bat esan ordu batzutan esan da gero kentu ikeben. Zan, konbondune kontinu hurik. Da nalaku, iteko dena. Geixori bada personie, geixori bada etxin eta gabaz laguntasun edo bada oso gogorra hori. Hori nik aitzez ez hori kanpokuri oso ondo. Hori da gogorra. Gaute egun, gogorra da. Erosketa handizek eta igule berak alderkete zitu, igule eguneko zerak eta errakado faltazan puntualak eta neguiten egiten. Barizeko gabaz etorten nintzen, da domeka gabazkoten nintzen. Ez zeun, ordurik ez zeun, lehen esan dudana plantxan arek erropak almidun autarek zertute, goxeko postutan bebarrin. Naiz, ordutegirik ez zeuen, baina eiken eman jenizu ordu benik, logu eri usteko, atapetan neban. Da egunek? Egun librerik? Gitxi, ez egun arratzaldi, jebera begin gitxike. Nos? Ez egun arratzaldi iluntzie, ermerez egure, da bera falta bazane, Bilbon edo, umik erretira bizi, da ez zeuen. Basi, eskolako jagit, umi preparau, amak egitu zituen, amak argintaruken, eta amak egitu zituen, da, beste dena, olantzik. Baina, ordutegi zer, sortzi bezazik gabeko amarrak arte. Da jai egunik? Eguna eta gunekie. Egun osue? Ez, arrazaldin, bostetan, bierrak jasota argikuta horredanekin, amarretan. Amarretan bueltan entzorri, arek itxituen dana, bostara zaso. Da, eguen arratzaldin zerretiko erabili zen da? Ni normalen egin denera. Kontu dezatek. Bai. Gaztetxua benitzen, geroia, batzutan zinera,
beste batzutan lagunekin pasigun, beste batzutan dantzan, beste batzutan oso egiten. Egunek, eteko zen guztitzek, bertan izena belota. Da, gero egunik libre edo, arratzalderi libre edo. Pentseu bez. Domeketan da, negun jote entzeseni, zera izatezten Javier Donik eta pentseu bez, untxe zeuaz da nogaz, berta, Javier izatezten, baten esazten, bueno, bat, lehengo bidarez, urkiolara junbiau. Urkiolara, bagoiz, urkiolara, da esan zuen, bueno, umik esartun, da, nima atzin umikin da, zu izara krezide, zu hor nero onduen. Nero onduen, jute gentzen behar onduen, umik atzien, egune pasata egun dut torten gentzezan, da jazta. Baina zeuen, egun bate libre zeunkenik Bilboko, Bilbon esate ben, erromerizak eta itezen da. Pentsau bez, eskatze eripe. Pentsau bez, da eskatu gara ere. Pasiun betzen duen urteten, inogaz ben. Neku pasio itxegen duen. Bai, baina lagunekin edo, Esaunik ez zeunken ebueltan. Bai, bartan krezia hausenak eta bai, baina pentsau bez urten. Interesau bez. Como si estarías en casa. Igul, hain ez ditarretezte zen, Alantxik. Kosiko sortzitan ez eginin, eta harek eta maitu arte. Kaek amabizak, edo ordu hartak, edo orduri barik. Dute gizek egun guztintzaz azkenin bertan egoneran, baina zeure ordu libritan be, azkenin etxin gauza gehiozu, edo igul zeure momentu libri da, baina, klaro, bi igul etxin gatzen gata esatetzezu betorrez ez neugaz, edo Aizetan gendun erregem esperi erregalope beti txuzko esan, degune izaten zan politxe getzako, krize gantzako. Ermeneri esaten gendun mañana que es día de los hombres, ¿qué nos traes? Irene, cariño, tú como eres tan grande, a ti una hombrada. Mediko etorte zan, horren Andriana, egunero, don Manuel Ladaluzea. Eberdi oste guztitan, presenteta zan, haintxe. Barbasoak etxakorrezan gehi banin, begitzen eban bentanatik eta anetorren markondara zure darraz don Manuele Fabiana gara. Eiken dutzen bako txindik bat kafe, pintzen dutzen kafeteran da beren bizitzun guztitik, da zigarru eta kafe hartu, alitu gara da nedan arte zera maldetan handek. Baina persona modun, bueno, idea oso diferenti, bata gure garestia daude. Baina persona modun honak, oso. Ze berdizen Baskarize preparatu zen don. Gabizene gabaz, beba inorrespeuken, baina generalin gabaz ez eben inorko bideetan. Eukitxe ban, berdi batzutan eukitxe. Gaur deuket, zera, fulano edo mingano deuket Baskaritzen. Da zer ingo. Da onna. Erromezeak asko, da guk nahi jenduna geixen azizan, da gareka maitetan urtetek eure behuzan, igula maiteak edo amaik edartzik urten orduko. Eta zazoaretan gabeko amaiketan etxetik urte egiten duen normalidadez. Bueno. Bai, eskinkelako badotik zazorik. Beste duzu, Da, zeuskuen urtegi izate gentzen neureke zerbidua, farxe. Da gero gute zin zalora, da ba gero zurrute, gatu besti egiten gau guztin, horrek egin hori edaten. Da, nik urten diken doni, intitita bateria parte, los señores quieren algo más. No, estamos completos. A bailar, Antonia, a bailar. Da ba, urtetek hori diken don, asea hartxik edezpein dutie. Garetxe permisu monate. Bai. Dambe ondo paso nuen, gabingo lau itik ninen iruneskok, karna primiten mila basko. Da berurrego maitzi, aurrestin betrena ajunera. Hanen lagunek, Gitsi ez da. bai, hantxe moje gana eta mojak eguzan. Da araxe jun, arratzaldi hantxe pasau, egun baten merzen dabe onzan, baina gantzin gauza batzu egizin. Ordune laureun peseta nik. Laureun peseta? Ili? Da, paga doblik, bi. Diru asko da ez da? Ez zelan nire bazten, nire lagune bat, epe, horren beste. Gozik entzen. Soldatari barik, gozik entzen. Ze soldata edo, ze irebazi edo, ze gotezan olako? Ez, porkeri bat. Tifizrota.
Inde 50 pesetaz zira printzetot hilin. Gero irabazten egon askorik ez baina, 15 horreleko da. Hili, gero. Palazio itzela. Orduntxe nikunitzen inoen hile beren handrie. Koji izan, da hartze ban kondizu medikamentu gogorra gabine horrako. Hain gogorra hartu ban, hileko behera jausik egon zan. Martinen izan? Bai, ekolak errebeide. Erre? Inokezoan sentidu ze, hain zan palazioan ez eta hain horrek txioke oten diba, inundik ezasek eta ze, ondo zarratu nitu. Bai, da inokezoan sentidu. Da bizan goxine neskak armozureko senyori ez da lagiri, da ezin zanik jai irutentzen kuartura armozura. Da betzan agiri etxuri, betzan agiri, beruntze armuzu hori edeida behatie, da danak dama partzitute kuarto eta inguru guztik eta bera behira sartuta, erraten egula bai gerritzen. Baina erre zegaz etxan? Manta elektrikoaz. Manta elektrikoaz. Da, aquel beste den derupe, que quiere eta, pues muchas cosas quiero que. Bai. Da, zelan zan, hori. De eso. Eran los huevos. ¿Huevos? Sí. De eso. De eso que se sabe decir. ¿Qué es que sabe decir de eso? Bai. ¿Qué es que sabe decir? En mi tierra sabe decir arrautzi. Ez hausten baten, ekarri inerrea. Inerri bakutzako inerra izan. Nun egon da ne kuarto hiru baten, inerrea. Ginerra egin eban topetan. Da, han ez da. Bai, haintxeta inerrea. Torre da bera jentzuaz. Tonte hori izazten, hause da inerrea. Eskobi. Ui, eso compri! Bai orduntxe ulertu ban, egin dauela. Tiak, esaban berak eskondu mi bala eta zantzen alkarrazen gara eta entzaren duen eskontzi. Alkarrazen gendun, eskontzi jateko eta denak eta gero alkarrazuteko Madrilera ego. Hemen txinean amazainten beste bat eta abizu haitek horrengo goxi, torteko, ama ustabe txartun jalate. Txartu dalate. Txera, negarrez. Bire gizonak zatu zen, funko gara beste baten, bai. Beste baten, funko gara, baina nik orduan nire ilusinei Madrilera da, nakuteko txeago. Arek egun zineuren bidin, dago etxe. Hasta hoy. Haxe, horrak espora edo, gina Bostandra, lo único en mi vida, en 80 años, lo que he hecho, espora gini Bostandra, gizonak etxinitzitea, da pasa gendun, bomba. Kotxiak hila gendun, abioen gini, kotxiak hila gendun bertan, da Dani nibile gendun, Dani. Da pasa gendun ondo, da esan gendun, urtin baten plantxek, onbiola lantzileko batera. Zer gau batera zingate timbrik oten. Telefonuen? Timbrik, etxeko timbrik. Zer danak eusan numerote. Da timbrik entzune banen goxean din, jaginitzen dian nundik oten daben zen numero zan. Geletako timbrik. Barroko etxeko timbrik. Da jaginitzen ikusteko, bilurriaz, dian numeroen barrun bada bitxuoi. Da, inun bez, enere zeben bat topetan, barrura aguteko nuken animoik, da kanpo notek asko biez, da, alako baten bla kontatu izen zan, da iban nine txispie, amaitu zan. Ostantzin guarzebile etzeko, honitzen? Ze, guarzebile diru aske moteltzen, mogei diru aske moteltzen, da, hauzire dirulde,
arek etorte zile, mojak ekartezko esan baite zilibiedo, urtin. Eta gero, sartzen zin hortu ziar kokepuriko da, kainaberak biluk eta han bitarten dio guana, Juan Mari, arek atrapado zinen. Mojak silino esaten dio guanek, hone mojak silino. Pentsau, eskrupuloso te bezan, onan hartu Bai, ikutzu barik, eskuaz ikutu barik, ez? Giltze, Bai, giltze ere ibe eskuaz ikutu bai barik. ba. Jakiaz edo kolpetu zen, Bai ba. giltzaik atieretako, etxek atieretako. Ikarte zitun, inoken nahiz ditun personaje batzuk ikarte zitun etxera. Da, gero egun mi barru kantzeta zan, da, azte zan, arbola dezen berat, zierran dizierdo nutzier, etorten pasietan eskuratzen ipinke pakarrik. Osaten dutzen un eskatzera eta hoy el señor está con calzones a cuadros, hoy tenemos buena. ¿Qué pasa pues? Pues ahí anda con las manos atrás y solo ¿dónde estaban los huéspedes? Y es que siempre hace lo mismo, señor Cosnieri. Trae gente y luego no les quiere ver, les quiere mandar. Baina kexak eta azte zenin, kexak eta ingero, txatxumrek iten zen umiri. Txatxumrek negarren dezen, zaren amak izan, bai, kotxado zeu misa eta etorri, jun zeu bolgetan, daukuten dek eixan lapurretan. Eixan lapurretan edo, trozetan. Negozio guk esan da, edo zer zan. Negozio gona, asko. Da beste baten txakurra, monibera kontezen bat, monibera esan jentea beratzen. Bat esan, zertzin? Ez dakit. Moniber. Moniber, bai. Caballeros eta jinetik eta dana, aquello era el nova más. Agote zinara, altzaldetan, atxakurretan, tarrasko txatxarrak, eruna ditunen. Da, horrez, zikin erilez berez, sartzen zinen komun guztitak. Da, ekartio, egun baten kakazen jere txakurrok. Da, guzara gartu honan, da gore bainore. Etorri honako zineria, hartu jentzen atxakurrek esatzen eduteko nahi bada bere bainore. Gukizte gure bier txakurrek kakaieta. Eskondu arte. Handik etorri nintzen, justira, txokolate izatek, jarren egon alekutik. Amatxusako, amailzaren ostalera jutia. Urte bideen zituen, ja hirugarren inesan duen, baina amailzan da baina etxingetik uzen. Eta amasei garren urtin, alde izan dut. Aizkontzeko. Ez, gizon, handi hilarte. Andri Ilarte. Da, bezaban, residentzia bat adoila. Gizonak. Bai. Da, alabi bezaban, ama izin bat zan. Ama bera etxin begordeko bala, baina antxezan kazun, doiela, Residentzia da. doila residentzia. Gero bierretik, gizaburutik itxustien zelan bierra duela, eta klaro, lopeian nahi neban neure itxera. Ondo egon itzen, Da ni ondo tratetan ninduen, oso ondo, Ni negatibo hori izteget mundu honetan. Positibo. Da lekitxo noten ez den uda guztien bakarrik. Zapatu netorte zinorek eta domeka indutzeko tezin. Umik neu azotezin. Nor bezartzen. Osea, gustora. Ez dugu recuerdo txarrik, Ez. Ez dugu recuerdo txarrik izenik. Esperientzi hona izan zen, niri ez duztenik, eta bierretarik egonean esan egon dago. June beste leku batera, ikusi beste batzuk zebizi modu klas, eta gauza asko ikesi behin eban, oso harreman honekin eban eurekin, geruara bebai, eta gauza ikesi nabazen da hori benetan. Ni nahi neban bebai, neure txinego. Hori bada netzako zen zen, kolegio egotin gol izango zen, neuko izan repentzago. ikesi bere gauza. Asko ikusten da. Zeko enpeño egiten oso manera asko ikusten da, Lanetan egon esaleko guztin, ni pozik egona. Lanak gustora. Lua
lagun